Ana, zer itxasau hemen ba? Angeleri begire, itxasotik dator da. Itxarote? Bai. Habe, zema denpuren nahi netorri emetik. Dana dau ezbardin, enbarkazin hori pesta ikuste. Lantzin jaunek txikitxuk eta zebez gehiago, hemen dago etxuri. Entuzu, hemen dago etxuri. Bai, listo, hala, ya te estoy esperando aquí. Nahi netorri emetik, eta hemen ez dago itxasun txirip ez zebez. Haur dauena bat amarrata da zein jemen ba. Gure herriz esan danagat, gure barmio esan danagat. Haur da turtzu gizona. Hemen dator. Ahí está, ze, pasetan jun ez da. Bai, egune pasaten, egune pasaten. Asi hartun de datorrela. Egune pasaten. Ia, despejaten bada gero eta gero be. Ze txikite undazten dizenie, ze jodio la patria. Dau, itxosora duenien, dator zabalau, azte guztireko tranquil dau. Claro. Itxosuk etzen dau kalmatu danatarikue. Ostantzin herrizen barrun badauzen, beti da ostikearegaz, bestigaz, diskutiten bestigaz. De itxosoko aizikaz, geratzen da plastenge. Danan antxiene, danak itxosorako boltitzen dauen indatoz, zelan esango txupa. Itxosuen bare dauen inaulan datoz, tranquil. Ongi etorri, gaur, urranditan, benetan ere. Itxasoa, urdin handia. We were born before the wind, also younger than the sun. Yeah, the bonnie boat was one as we sail into the mystic. Oh, I can now hear the sailors cry, smell the sea and feel the sky. Let your soul and spirit fly into the mystic. And where that foghorn blows, I will be coming home. Yeah, when the foghorn blows, I wanna hear it. I don't have to fear it, and I wanna rock your gypsy soul, just like way back in the days of old. And magnificently we will fold into the mystic. Nolakoa da elkarbizitza itsasoarekin. Gure gaurko protagonistak itsasokoak dira. Bertokotzat jotzen dute euren burua, baita bizitza osoa lehorrean eman dutenek ere. Eta askotan itsasokoak itsasokoekin harremantzen dira. When that foghorn blows, you know I will be coming home. And when that foghorn whistle blows, gaur denoi egin digute gonbidapena. Etorri gurekin urra hundienetara. Itsasoko bizitza orokorrean polita da. Ez da lan monotonua, krusigama bezala montatu inbartzu. Lana polita da. Oso polita da, lana. Etxin zauzeniko itxosun falti dagozu. Itxosun zauzeniko etxeko pentsamentu zauz. Karrera bala jatzen duzula, arrantzara juteko, ez dela iteko, ez dakit beste karrera ez, arrantzara juteko, beti danikan ez dela oso ondikusi arrantzalea lana. Ni sartu nintzanen ez nuen pentsatu emakumeen naizelako edo ez. Jabatak izan gadi, jabatak. Dauntzepe bai, jubiladakari jabatakari ondino. Jolanda, lagunduko diguzu ulertzen zer suposatzen duen itsasotik bizitzea? Bai.
Bai. Zu nor zara, zer erlazio daukazu itsasoarekin? Habe, arraintxalin alabie, arraintxalin arrebie, arraintxalin koñatie, arraintxalien iseko, eta arraintxalien emaztie. Gire guzu, gure etxi izan da, itxasuntzize. Esan da gure etxi. Bai, danak arraintxaliek. Niri 3 semik ez. Hori ez dugu izatezan neuke. Eta neure semiepez behin ni mentalitzen jota semitxuk aporruet. Itxosora lezanik ez. Bai, errizen datara bizuie. Zer dan zer ez dan? Estudizen bizuie. Ze kaleri kalezari beko. Dala anin jauie. Estudize data dauie, ondo. Zure etxea izan da itsasontzia. Bai, gero neue bai, arrain fabrike da. 9 urtegaz imetarik, 12 urtera arte. Gero 12 urtegaz urte guztireko, 9 urtegaz 12 arte bokarta denpuran. Da gero 12 betiko. Betiko? Fabrikan jubilatu zinen? Ez. Gero fabriki urtikarren nien itxien hauen ze, ezin izatezan duten 8 ordu sartun fabriken. Haitxe alargundu jazten, haitxe neuaz bizitzen, 3 ume, gizona, neu. Dorduen, imik hasi dota zenien hazin da etxen interine. Da ondo zunazten, ondo, bai, politxo. Etxe zan haun internietasuna eta etxi eruen. Zer, arrantxale baten etxi eruteko potrupidiz, Bai. Zergatik? Babitu, danari mobiltzako arpi handrak. Gizonak itxosun dauz. 3 ume, haitxe, arpi mobiltzat. Erabaki guztiak zuk hartzen zen dituen? Bai. Eta hori ez da pixu handia? Handize. Nire gizona baten itxosotek etortzan nine, hau dakunetzie, giltzeko kinotxu zen eskutan. Esan duten, Enrike, etxiria agarratzen. Erakutxitzaten etxie guztazaka handa. Gero beste baten etortzan itxosotik, desan jaten ez Enrike, haulan beste gilbet, kamari erosi dut. Goiko kamari. Desan duzten gizonak, egun ematen itxosotik etorri darruinetatu bakoten burue. Bai, beti ongarri mentaliz eta imetarik. Ze etxien ez etu du, amagaz da etxeraz. Nire amaket etxe bosemea da ba, Amaren aholkuek balio izan dizute zerbaiterako? Bai, asko, eta amumanak. Amuma be bai. Ze aholku ziren horiek? Artezak esateko beti, da zintxuek. Nire amumak esatezan dozt. Behitute zunien etxeren batera, anetzien, segunda zelan dauzen Europak esketxe, alako izango da, etxeko handri. Beti esatezan dozt. Eta zuk ere horrela pentsatze duzu? Bai. Erropak ondo eskitzen dauna tokaten da modun garbitxute gero, ondo. Bai, ekilimalai eskitzen dauna, txiberton. Oiana Heredia donostiarra zuen aurrean. 53 urte ditu eta Pasaian bizi da, Trintxerpen. Tarte batez, Oiana izan zen Euskal Kostaldean arrantzale lanetan aritu zen emakume bakanetakoa. Senarra eta biok pentsatzen genuen itxasuntzia erostia, eta itxasuntzia erostetik animatu nintzen. Eskolara jo nintzen, marinel titulu atera, eta itxasora. Eta gustatu zitzaidanez, argeratu nintzen 10 urtez. Ikasi behar dezu nola mugitzen itxasuntzi batean. Zerziera joaten nintzen, txanogorritxu bezala eta erortzen nintzen. Manolo eta biak basurako arrantzan aritu ziren, Manolito bigarrena izeneko ontzian. Manolito segundo. Pasai San Pedron eta Trintxerpen ohikoak izan dira jatorria Manolok bezala Pontevedran zuten arrantzaleak. Pontevedrakoak. Anai guztiak itxasoantzia auki dute edo daukate. Senar emazteek itxasoan elkarrekin emandako 10 urte haiek ez dauzka ahazteko Oianak. Ekipoa ginen hau da, ez genuen apenas hitz egiten,
Ni proan egon eta beha popan. Ez genuen berba egiten, Bakoitza bakezekin zer egin batzon. Ley de vestir la camisa de niño con ardillas de enamorar. Ordutegirik ez dago, zuertetzen zea eta ja, behin lanen hasten zela ja ez dago ordutegirik. Ez zaizu importa, ez dezu ordularirik, ez dezu begiratzen ere. Zure erritmora zoaz, ez besteen erritmora. Ez dago mundurik, ez? Zuzoa zure erritmora, eta kitxo. Eta justo motorea itzaltzen dezula eta bakarrik haizia eta itxasoa entzuten dezula. Hori da. Itxaso txarra harrapatzen bazaitu, pasain bardezo. Eskapatzen. Behin hartu gindun Turruialdian, hau da, ja Ondarrabi alderan, eta makinila ura hartuz, ura ikutuzun. Hor gaizki pasak genuen, hankak dardarka. Baina niretzat okerrena da aspertze hori que no viene nada. Arraiek ez topatzia, hori niretzat da gogorrena. Ni sartu nintzanen ez nuen pentsatu emakume naizelako edo ez. Ni eta nuen marinel tituloa eta hor ere bi emakume eginean estudiatzen. Eta hua juntzen kruzerotara, ateatzen tituloa kruzerotara juteko. Nien kanbio hori, arrantza egiteko. Oianaren ikasketa lagunak beraz kruzeroetara jo zuen, itsasoan irtenbide ohikoagoa emakumeentzat. Ezagutzen alduzue Ingalaterrara doan Orgullo de Bilbao izeneko ferria. Bertan hasi zen lanean Jolandaren iloba, neba Jose Luisen alaba, eta aitari, naiz eta bizitza osoko arrantzalea izan, eta itsasoa maite, ez zion bada bat ere graziarik egin. Nola duagoen eski enbarkaten. Ota bat urte ez da izan bat zuzin. Jose Luis Estebanez, Moreno esaten diote Bermeon. Esan bezala gure protagonista nagusi Jolandaren neba da. Itsasotarrak biak ala biak ere. Zure seme-alabei gomendatuko zenieke arrantzale izatea? Ez da okurri du ez. Itsasora neuk, zen neure semigero okurri du ez itsasora. Itsasora bai, gure badagune pasitan zuen. Errizen topatidako biharra, hor badagune. Itsasokoa ez da bizimodua, dio itsasoa baino ezagutu ez duenak. Jose Luis, noiztik zara arrantzale? 10 urteaz. Txiki-txikitatik, bazenekien itsasora joango zinela? Bai. Ja, imetari zakin du arrantzale izango bari zena. Imetarik. Eta gogoratzen duzu haurtzaroa, horretan pentsatzen, itsasora joan behar zinen lehenengo egunean pentsatzen? Pozarren, zoazuteko lehenagoko egunien. Pozarren sartu zinean itsasoan orduan. Bai. Eta orain denborarekin ikusita, merezi izan du? Bai, segidungo nagoen. Bai? Itsaso zan ari ebizi modu. Itsasoak asko baldintzatu dizu bizitza? Eba. Daizek uniko izartzen zuen bastan zinez. Gauza asko moldatu behar izan dituzu itsasora? Penazidadia bakarrik gotzen da. Itsasun igual izan tarrakaz da, balantzadak eta bustitz eta... Triste izan da, bai, al mismo tiempo alegri. 10 urteaz urten duten ametik kanpora. Algeciras erazun gai zen, 10 urtegaz. 3 barkazinok urten duen ametik. Eta nola gogoratzen duzu bidai hori? Ondo, alegre, rekordona izan zen.
egun imaginatzen duzu 13 urteko ume bat Algezirasera horrela itxasontzian 2 hilabetez irtetzen? Negarrak urteko lekiten hori. Hain ikusitzen dute. Alabiaz pasadaztu hori. Alabiaz unazteniko navegaten Orgullo de Bilbaoen. Bitu, no aduz dago niri navegaten ba. Peni, zemat urte, 8 urtea zero zuzan alabi navegaten, 8 zero. No aduz niri hau neski navegaten hau imi ba. Ordureko bitu ni zematen zertun dokin nauen. Zemat itxoso apurtute. Orgullo de Bilbao ferrian lanean hasi zen alaba eta aita marinela pozik ez. Badaukazu sentsazioa familiaren momentu garrantzitsuak galdu dituzula itsasoagatik? Claro. Eta hori tristea da? Esango ez da. Imizetu donik nire hasi izan, Julio, agosto, septiembre, hilebiaz ezetu nagoen zemie. Kanariazen nagoela. Zemiek ezetu nagoeniko zemie, nire hori netorbi zin, osabaino eskapa. Osabari editxu aita da nire. Semeak osabari esan zionean aita? Geratzen da itzen, Juno estabe de vueltan etorritxe imie, jala nik eratute, ez duten hasi izaniko imia itxe, ostabe sali edin biarra itxosora. Emarka eta besti hiluro labuile beterako torbarik. Semea jaio zen egunean etxean egonez izana ez du Jose Luisek pena bakarra, ez eta sakonena ere. Amail izaniko goa itxosuen, anaize bizok, motor baten ongari zen, entierro hori perez. Tristik. Emozionatzen zara? Lasai. Emozionatzen nahi, ama gara da bitxeaz. Lasai. Anaize bizo motor baten, izen molien. Bai, ustantzin ondo, ustantzin peskia da ondo, itxosun ibiltzia da pozarra nahi. Platanerrak leroz lerro erizpean gaudela ifarrak arintzen du paisaia postalezkoa ardo beltzak laztandu nau bere karezi goxoaz mundu zaharau bat batean ederetu izan balitz zeure ondoan. Bermioan bitu, embarkazio bari gauzak itxize. Hau ez da lengue. Guken julez geuri, Lar egin ju, lar. Bermioko jentik entzau bihar, imimetarik, da zartzar hartien, zarrak esan hartien. Alanda. Guken ju bihar, fabriken, portuen, eskine guztitan. Eskine guztitan. Oketxe esan duen errezen labaderue. Bode labaderu edorra. Zara labaderoa ekarte esan dauen baserritarrak, zaldizek ureraten, bizek ureraten, animalitzuke baserritako. Dara ez dute zangari badak izuzetan. Maunak, itxosoko erropa maunak, garbitxuten. Primi, Rufi, zenbat ordu pasa dituzue tailer honetan? Etxean baino gehiago? Bai. Alabaina, nunbait beharko, elkarmin honen gakoa, egia bada, izen denak, baduela bere balio, zenbakia. Astokeriak ere egin izan dira, ez? Gaueko 12 arte, gauerdira arte hemen egon izan zaete. Bai, tarteka bai. Nolakoak dira astokeri horiek? Ze lan egun dira horiek? Gu 24 ordu gaude barkuen zean, guardia permanente.
Oso gora beratxua da lan hau. Bai, oso. Esan lik ez azpiegunien, sortziegunien eta bate lanik einez, da gehurrengo aztie berriz, hori 10-12 ordu itbiarra, jetxi molia goizian betzitan, da bazkiteak hori demurik ez. Bokailo bat hartu albuan daura jan, da segi lanian, da ez daka zea bat. Eta nolatan sartu zineten mundu honetan, jakinda hain zaila zela? Etxintzeolako lana. Etxeko Baforia, lana. aitak eta baforia sakaen, eta orduan ez zen beste izer planteatzen beste inoa jun behar ginurikan, da sare konpontzen hasitzen, bai. Danskak sarea eta mutilek itxasoa. Duan garai hartan hori zan. Eta itxasoa nahi batzen duten? Orduan etzan juten emakumeik itxasoa, ez da pentsatu ere. Hau itxasora bizun da? Ni izuna itxasora. Arraintzen. Arraintzen, gizona okin jozten ebarkazio txuet. Daukin hau gizon bi, tripulante bi, da bizek ongun ziren, eranda, da ostik ezatitzun zin. Bate izterra portut eta bestie belaun zelan da eskua portute. Daukin hauen embarkazio itxasora urteteko da gizonik ez. Da gizona gazalta itxasora, da zuna itxen, lebatzetan, bezeuten, atrapaten esan duen guztiz, eta egun baten, komandanti detxu dozten ezaten motorra marra bidotela ezin jotela urten itxasorata. Esan zaten komandantiri, si me pagas las deudas mías, ahora mismo voy a amarrar el barco. Me pagas las deudas, me das de comer a mis hijos y a mi marido y ahora mismo amarro el barco. Y mientras que no busca tripulantes, tengo que salir al barco que tengo de deudas hasta aquí. Nire moduen beste danak, ez pentsa gero, ni bakarrenoko nahi na zorragaz gero. Hemen gezenak ondi zorrakaz. Zein duzu balio zenbaki hori, zeure izenaren parekoa. Zein duzu balio zenbaki hori, zeure izenaren parekoa. Zeure balio zenbaki horrek hain nauzu. Primi eta Rufi Irigoyen aizpa getariarrak. Nerabe zirela hasi ziren sareak konpontzen. Familiatik datorkie ohitura. Aita, aitona, senarra eta anaia itsasoan lanetan ibilitakoak dira. Egun jubilatuta daude. Urte hauetan lan honek eman dizuen politena zer izan da? Lana da polita. Zare konpontzia be, lana polita da. Egualdi honekin gaudenian, askotan, alkargin presigabe eta lanian da, lan polita da. Kontuak esan da, bai. Ez da lan monotonua, aldatzen dezu, oan lan bat itentu geho bestia sartzen zea, geho puskautak hartzen duenien, eta ezberdin puskatzeu, ura dana pixkat krusigama bezala montatu inbartzu. Lana polita da. Oso polita da, lana. Sare bakoitza erronka bat da? Bai. Eta desberdina dira, eta hori asko zailo da konpontzen hau baino, horreko rapilu da, bakoitza dazka bere. Nola kontatzen duzuen entzun da, pasilloa somatzen da, Bai, nik uste baiet, ez? Bai, guk hori bizi izan dugu. Bizi izan dugu eta guretzako ez dugu beste izer ezautu gaine eta ez dakit, nik taller batian lanian sartuta nolen gonitzaken. Satisfakziorik handienak noiz etorri dira? Nuk, sariak arregluin, eta itxaso batea, eta zituen arraia harrapatzen bau. Sari ondo zeon, guretzako da hori, ia listo. Ez da beste gauzikan, hori zen. Eta hori ospatzen da? Leno bai. Nola? Leno, tarta eta txampainakin. Bai. Zaragileek ospatzen zen? Bai. Lana bukatzen ginunean, bai. Hemen giroa nolakoa da zuen artean, sareak konpontzen zaudeten bitartean, zeri buruz hitz egiten duzu? Danetik pixkat. Mundu guztiei bulta matei dugu. Bai. Gu azkarra gehortan. Gehiena telebistako programak zehatzen geha, bai. Hasikoa konkiz eta konkizeko... Gaurranditan? Baitare ikusan dudet, baita ere. Eta bai, ikusi izan dude, bai. Bai, bueno, baina bat pesatzen zako oso berandu azten dela telebistan. Zozer nahi bat zukusi 10 erdila. Eta bukatzen daneko 12 eta ezin da, perkorongo goizian, jaiki behar da. Horregatik gauza asko, A destiempo. Lan asko daunean, esaten da beti Rosiak, norberia nahi du bukatu lehen bizil, norbere barko nahi du itxasoa bialdu, eta orten esaten da presa, eta
Lan asko danean azerbezio, baina gero ja, handikan, bi ordura danak itxaso juteian, jartzen ginean kafetian, refresko hartzen da neko kontu zaten gendun, da atze aurrengo urte. Aurrengo egunean, ze pasako zan ez gineak iun. Ordua, bitartean, momentu gura bentzat oso goxua zaten. Eta nola ikusten duzue saregileen etorkizuna? Erreleborik izango da? Ez da izango. Zaila. Ez da izango. Zaila. Bai, horrengo gantzipe ez dugu gure, dondo etxen daue. Neupe, neure zemintzak usteku zan itxosue. Aixa, gainan. Zate, no? Azkeneko momentuak ez da. Baina, zera jumar barkora, oze? Oandik ganez, handik ganez. Hilabete bat hemen esperoan jude, gola. Hilabete bat, makidut esperoan megaben, zaz. Oandik gane hilabete urtarrei bukailera aldea edo. Zuratxak izan da, seguros, ez da gizer, eta zu, nola, koño, hasitzara. Ja, zema duelta bizitza, hasi zinen ite derecho, ite... Nagoa, pixkata, nagoa, pixkata. Hasi zinen nola, beti jueran dala txantxan, bai. Ni arrantzalea, ni arrantzalea. Itxurante. Zinen ikaslea eta... Ja, ikaslea, pues bueno. Azkenean txantxakin jaso da itxasuan, Claro, bai, hor gaude. Ez daki, ja sinitzen hori klaserez faten. Ikenun batzutan igual autobus parada faten baldintzen bezala, eta autobusa etortzen ziren, bueltak eman, eta justo ama hola enteratu zen. Bueltak erritikan nego lekutxuz, baina, hemen zairi zera, ez? Zinen unibertsitatean egon behar. Kartzen nun igual autobus hartuko banun bezala, eta erritikan bueltak, eta egun batean tipo gazke frenten edo hortikan, ama paseatzen frentetik. Ara? Beñat? Zari zera. Ze klasean guat, baina? Etxen goizeko amaikak edo, ez, normal, pues ir auta hau. Zantzen pixkat gogorra, ez, porque ez dakit, karrera bat lajatzen duzula, eta gaina gero hori arrantzara juteko, ez dela ikeko ez dakit beste karrera ez, arrantzara juteko, beti danikan ez dela oso ondo ikusi arrantzalean, ez du, lana. Hona hemen itsasora arrantzale abiatu den bertako gazte bakarrenetarikoa Hondarribian. Beñat Vázquez, 24 urte. Zuzenbide ikasketak egiten Zebilelakoan zegoenaren ama, harik eta... Ni hasi nintzen zuzenbide ikasten, Donostian, 2 urte egin nituen, mina ikusten nuen hori, ofizina batian ez lan itea ez nula gogoko, eta itxen esan nuen hori, atxa biegun abitzen da. Baina azkenean, bani bada gustatzen zaizuna, azkenean guratzen ulertzen dute. Demorakin ulertzen da, eta zauria ez izten da. Eta hori, komentatu bezala bokatu zen, eta pixkat, itxeko enpresa hartzeko nahia edo, egon duzen itxian 2 egun edo itzin gabe, amak esan zen arte, bueno, listo ez, konpondu beharko dugu hau, eta konpondu benun, eta orain ondo. Txotxua izan zen Beñat hasieran itsasontzietan, itsas mutila beraz, behetik hasita. Homen, Hondarribian txotxua izena gutxora bera dena itxenduna, ez? Erosketak itxentxuzu, gero baita ere noizbenka edo sukaldea garbitu, eta ez daki zer, kafi eman patroiari batzutan. Baina, barkoan banun beste bat baita ere horretan lagutzen ziana, behintzat. Eta filmetan inoiz ikusi izan dugun moduan, itsasontzi baten gainean bizimodua ez da erraza, hasberriarentzat. Kasualiaz, lehenbiziko egunean txetu zen grua, ez dakizen bat. Eta itxasuan hori, gafe jarri zaten ja barkoan, segitxoan gafe nintzela. Bortatik botako ziatela eta ez dakizer, pixka brometan minon. Kasualiaz, lehenbiziko mare hortan txetu ziren bai grua, saria gero baitare, motorra baitare izan zen ez dakizer, orduan. Izan zen pixka tumultuoso dena. Coming home to your tender, sweet loving. You're my one and only woman. The world leaves a bitter taste in my mouth, girl. You're the only one that I want. Wanna be right. Noiz ezagutu zenuen senarra? Senarra esetu nahuen 21 urtegaz. Bueno, esetu beti esetut izan gari, herriguk izan garita. Bai, esetu beti.
bai konfiantzatzu hartu nugu eta bat urtegaz. Deskondu 23 urtegaz. Bai. Eta inoiz ez zenuen pentsatu arrantzale bizitza, itsasotik bizitzea, zuretzat ez zegoela egina? Ez, burutik ez pasa sekuluri. Alan etorro eta lan hartun dut. Da lan esan gari zen, ez daizo gari zen, egitu naba, ona hartun dut. Ze, dinozu, eskondu nahi. Deskonbarritzen, nitxosera gizona. Eskonbarri eta gizon barik, atunetan. Atunetan balen langoko bideia iguale hilebete. Hilebete garra nien viaje de novizoetan uste bere. Eta arrantzaleen emazteen artean, hitz egin izan duzue horri buruz? Bai. Hau duke, imikaz da gizonan, ezer patzabalek iazku be. Gogoratzen dituzu momentu txarrak? Txarra, ama hilazten nien. Ama hilazten den hau nokin gizonatzen. Ne bapez. Norrez. Aitxaukin hau, negar gizago. Haren negarrak. Bai. Eta nola egin zenuen? Neba eta senarrarekin kontaktua? Eba, bitu. Ama hilazten egunien, senarra sartu niazten Kanariaseko porto baten, arrainega sartu zien, deskarraten. Da, ditzu zaunetxera, posi betikulez, imikaz berbetzeko, neuaz etxeko, eta lehengoko bizantzaten. Enrike, ama hilize. Mundu torratzun beda. Geratu jazten mututute. Berbaripez. Ez hauen jakin ze izan be. Da tristi da, gizon nipez etxien, ne bapez. Inorrez, aiztek, aiztek. Daitxe, aitxe ezin kontsola, giza joe. Ezin kontsola. Baby, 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 I'm coming home to your tender, sweet loving. You're my one and only woman. Zemin partun bestotokin gizona. Hirugarret zemin partue, zezari inozin da ez dotokin gizona. Azorezetatik onzan, arraintzen. Etxeare tortzan nien, imiekokin zaun hileterdi. Bai, altzotik pekendu bizimie. Eberriz ezaten imi beragaz, alo imie. Izartu ba, aita da, amen, aita. Izartu ba. Altzuan, kendu ez. Geure bururi betintzagu gogor. Da zer remedizu. Zostantzien buru elargatan gogaritzen jota. Bai, hori egize da. Bai. Ez diozu esan inoiz senarrari utzi arrantza? Zelan esango txagun ba. Nora jongo zen gure gizonak. 10 urtekaz itxosera zitze. Nora biharrien. Nora. Ez, euren eitxosu zen da. Nire gizonak odola ez dako gorputxien. Krisela. Bai. Udan ez ditugu oborrik hartzen, eta oborrakoa neguan hartzen ditugu. Abendua, urtarria, ez? Eta otsaiaren erdi arte dola. Eta denbora hori, barkoa mantenimendua egiten dugu. Motorrak pintatu, ordoiak kendu, garbitu, gauzak berria sartu, gauza sarrak kendu, bestetik erreplazatu. Hondarribiako portuan gaude mantenua egiten itsas lagunak izeneko ontziari. Hemen da Unai Sistiaga armadorea, 51 urte. Badakizue itsasontzia montatzen ari ziren garaian, duela 19 urte, Euskal Telebistako sustraia saioa lekuko izan zutela. Nikoan 51 urte ditut, eta itzazuan arrantzale bezala 16 urte eskeroztikan hasi nintzen. Bai, Aitona arrantzale izan zen, aitak, osabak, goiko bizi laguna bai, kuadrillako laguna asko bai.
itzasoko bizitza orokorrean polita da. Disfrutatzen dezu, vamos. Gaur espada, bihar segur. Eta bihar espada etzi. Ordu asko egiten ditugu denak elkarrekin. Ez dizut esango familia bat modura, bino bai lagunak eta dizkide modura bai. Kamoretia txikiak izango dira, baina lo primera. Primera. Lotea sartzen garenean, primera, vamos. Askotan igual itzasetik gara etortzen zera arraia pixka batekin, eta uste dezu ez dulako, askorik ez dula balioko, eta arraina saltzen duzu eta kriston presioa, ez? Beste batzutan, en cambio, alderantziz. Gutxi eta merke, edo hori askotan, ez dakizu. Azkenean, konputu generalian urte osoa egin behar dezu. Batzuetan ondo, besteetan gaizki, zergatik ez dakizula. Topo egin dugu nola ez, itsas munduan ohikoak ei diren sineskeria kontuekin. Guardasolak, edo? Guardasolak barko batian, ez? Ez dakit, lehenko ditura sarrak ala esaten zuten. Osea, barkuan guardasola bat hartzen baduzulako galdiakin, hartu eta putzua bota, barrika. Arropa, kamiseta bat jarri, arraik atzamanez, kamiseta horak endu, beste bat jarri. Pixka bat aurkitu arte, ez? Katzontzillo berriak, ez? Unai gazterik hasi zen itsasoan, gaztea da oraindik, baina erreleborik ikusten aldu hortzi mugan. Ez da kriston gazteria etortzen, lanea bilatzea, bino beti badaude. Beti guztuen mantenduko dela. Haundituko ez dela, hori seguro, bino mantendinu behintzat bai. Abesti hau entzunepan, gazte bat zan bermiotarra, maitea eban bere gogoan. Uste duzu itsasoak egin duela zure gizona horrela? Bai. Benetan. Nolakoa da? Txikiterue. Txikitu ez da ujitzen, ez da. Da gero gaztetan itxosotik etorritzea, goien zeru, behien ure, lantxin parranda bat. Bai bono, aurrera porzo zinua. Koldo bike neure maite, zuzaitu zorionen ate, atseginez nauzu bete, gau honetan niganatu zaite. Hauntxak esaten dut, parrandi merezituk itxesan dau. Baina neupe bai, ala ez, danik ez dut itxesan parrandarik. Iru emega nongo parrandingo nipa. Ke ba? Hauntxak esaten dut, tentelezan nahi. Neupe egin izan du, beragazit tximiek da nu parrandan joan. Olakorik ez duen. Ez, olakorik, Bermeoko handagarrano bat ez dut ez dut olakorik entzaunik. Bermeon asko zaretelako zure egoera berdinean bizizan zaretenak? Bai. Auzoko guztiak? Danak. Bat edo bi ongo da eskondu dizenak herrikukaz, beste danak, itxosotik. Herrikoekin ezkontzea, diosku Jolandak. Hau da, esaten ari zaigu, Bermeon gutxienez, bi Bermeo badirela, edo bazirela. Bata, itsasgaineko bizilagunek osatzen zutena, eta bestea barrurago gelditzen den herrigunea. Zuen artean nola laguntzen zineten? Emakumeok? Bakotxa beran itxin. Ez zineten laguntzen zuen artean? Gutxi ze nike artez, segun batzuk etorretzen di beran imikaz lamerara. Da nahi neuri imikaz idotaz talan. Andra maizetan, herriko zaizetan bakarri bajatut izan gari lamerarantz. Atxot esan da lakon. Da, haulan. Zer da tala eta zer da lamera? Talie, oso politxe. Amitek ikusten zuera, edorra da talie. Eta orain dautalie, hormidako alderri bateri bestera, baleuntxizek asatin egukaz, markoz dute. Jumaritz hauzitala da,
Bermeoko talara? Ni bai. Polutxo muten txue. Gutakuntali gaz? Ni hemen gelditu izan, naiz, baina hango partean, ez? Ara, zunbizui, ara, talara. Osasuntxu da. Itxosu ikusten da polutxo egun. Senarra urrun eukitzearen alde honen bat badago? Zer zango txupa. Askatasuna ematen zizun? Askatasun ez ega, inuimegaz askatasune, laguntzu. Iru mokitaz gero. Urtin barru nokin jotaz bi. Urtarrilean bostien da benduan hogeta ziren. Feliz año nuevo, feliz fin de año. Ez da koñati okin jo neuaz. Koñati bentana lanparata imi ez eizo eta hilin bostien da kabalgati erregina. Errezen. Udien aritzatxure, ondertzara. Esari egun aritzatxu. Bai, aritzatxu, bai. Da, ze politxe, kali, Horrein kanbizeta dau. Atxinekue, politxago esan da. Ara, han partate esan duen udi, aritzatxure. Degueldi zantarrien aritzatxu, ne badatu boi, talara. Zer aldatuko zenuke zure bizitzatik? Orain ze izango txupa. Aldatu halko balitz? Hain gazte nahitzen eskonduko. Bai, hain gazte nahitzen eskonduko. Baina ez duzu esan itxasotik ez bizitzea? Ez, sekule bez. Ez pasa burutik. Ez pasa burutik. Hori etzen nuke aldatuko orduan? Ez. Benetan. Gure bizitze esan da itxosue. Kontatzen duzunagatik, arrantzaleen emazteak eroiak zarete. Total. Danai emoten txati eupada bat ametik. Danai. Bai, danai. Bizirita ausena eta zondizen nahi bebai. Gueuk erundu etxie. Geuk erundu dana, geuken ju dana. Handak, zetako gizonak itxosun ondizelakon. Itxosu gazpeilika. Martxa azkenean noiz duzu? Ez dakit, hori urtarrila, bukailera, otxaila ziera, ez dakit, hor. Bueltan. Hendikan hemen hilabete bat. Hendikan, Laster doa Beñat gaztea itsasora luzarorako. 4 bat hilabete Indikon, Seychelles Uarte inguruan, Bermeoko atunontzi batean, eta lagunek despeditu egin nahi dute. Azken afaria, afaria, afuera. Eta zeu ez animatzen? Ustena polita dela, tio. Ustena polita dela, baina, esan duzu erreiz, ni apuntatuko naiz, hostias, gero, seguro 4 hilabete zaiak dela horri biltzea, barko batean, bakarri, zure kamarotean. No puedo más y cago aquí, askotan. Arrantzatzen duzun bitartian dena ondo. Ja, hasitzen baldin bazera egun bat ez duzula arrantzatzen, besti ez daki zer. Jendea ja gaizki, gero lo baitere gutxi iten duzula, ez? Orduan hori afektatzen dizu, ez? Eta hor zaude ja la minima. Edo zer gauza, saltatzen zu, ez daki zer, eta geno gaina, klaro, ikusi behar duzu 24 ordu. Urrengo gunean berriz ere ikusi behar duzu, minon. Orokorrian ikusi txut, ez da hori da ondilak barkoan, minon igual 2 ordutara edo ja berriz ere lagunak. Ez da gertatzen eskorikan. Gaina gero hori ama eta ez nola piratak eta nola dauden. Eta izuzte mercenariak barkoan, o? Bai, badiro seguridad privada, ez da izatuten, minon bueno. Behintzatan, puentian egongo zera goian, no? Puentian, ez da hemen bezala bian lanian eta hola, goian. Espero dut, saria espero dut ezukitzea eta... Arrisku gutxi ba. Batzuk gotine proan arraia biratzen, saltatzen duen, beste batzuk ematen txuzu malotiak botilak, hori vigilatzen, botatzen baldin badu, eta gero baita ere puentian edo, ez? Puentian, patroia dagoen tokian. Eta ni goten nintzen hor, eta hor da sonarrian, sondan eta arraia ikusi, eta martzera aktibo, ez? Lu hartu gabe batez ere, porque dozein momentutan barkoa gelditzen da, azten da beka zera amua, ez? Amua botzen,
apasterua, eta segitu nimozu arrantza. Han itxasabalien egotea, ez dakit nola esplitaiz, netzako da izugarri, ez? Duzun askatasun hori den itxaso alde guztitatik, eta gero baita ere barkoko batek esan ziana da, ez gara konturatzen batez ere itxaso eguzkia ikustia itxasotik sartzen, ze privilegio dugun arrantzaliak hori ikustia, azkenean lehorreko jende askok ez duela ikusten, eta hori da, kriston argazki gehienak bide eguzkiena sartzen hor itxasotik. Baina bada momentu bat, nun dena ez baldin bada odeirikan edo ez baldin bada dire, luz raio berde esaten zaiona, nun behin sartzen denean, kendu raio berde bat bezala, eta gero baita ere, itxasoko gauziko honena baliak eta beste gauzak ikustia. Izurdiak bertan gerturatzen direnean, eta elegante. Eta gero baita ere esatute, balian botzen duen ura jotzen baldin maizu loteria tokatuko izula. Orduan gerturatzen baldin badire barkora edo, batzutan jendea goten da horrela jotzen dira. Burua sartzen? Ba, ez, bordatik botzen baldin badut, esatute loteria tokatuko izula. Ezagutzen aldezu baten tokatu zaio? Ez, azkenien hori ez da gertatzen. Hernan irata juten ginean, zuek esan, galetzen maizuete, nahi zela arrantzale ez dakitzen. Esateko jende. Hola, horrela alegatu du, Ben, no zoete. Askotan, entzera. Arrantzalia, bideoa, ke bideoa. Normalan esan duen duzu zer arrantzale ligatzeko jodido, mina. Claro, da kanpoan. Hori ja da, beste historia, ez niko aderiako egite esaten, neskalagun izateko. Izortu atxarrik, azkenien lau kanpoan, lau hemen, hola ez dakit. Minen, bueno, bate hongo da nizte dut. Bueno, Por Victoria eta listo. Baina, agurtu harko, bera? Bueno, era. Bai. Zaindu. Venga. Hostia. Bai. Nondik uste duzu atera duzula indarra, horren bizitza gogor bat aurrera eramateko? Amak eta itxeken gaitzu zaulakuek. Orain dauze, oraingo Andra Gaztiek, enai helduten danara, da nik esaten jati, zelan ez, helduten nino da, gut danari muntzago garpi. Zelako ez niga zein zaitzu zie. Halan da, seguri, gutanari muntzago garpi. Danari. Dorengo gehienak esaten dugu, ez duzte muten nazti, ez dako gogurik, bizez nintak gutiz ba. Etxo egin muten, danak ez behi batzu bai. Jubilen haitzeneko hasi nahi bizitzen Andreas dimikaz. Baina Andreas goza, hauntxe, jubilen haitzeneko na. Zer da gogorragoa? Etxean zaudela, itxasoa faltan botatzea, edo itxasoan zaudela, etxea faltan botatzea? Bizek. Etxe zauzeniko itxosun falti dagozu. Itxosun zauzeniko etxeko pentsamentu zauz. Etxe detorteko pentsamentuen. Zein izan da itxasoan bizi izan duzun abenturarik politena? Hilo behin eta berriro kontatzen diezuna. Polit bat, Politze, zemita labituratzen diko barkola. Nola? Barkola. Zemi, handita labie. Barkola. Zurekin? Galizidera. Joli, ordu zan zari etxako. Loterize. Gizonatak oztasun nire kontata itxo zuen, nongo denporaltzak, zer ikusten dauen ostadarak, zelako ostadarak. Da ni hau ezabalek, entzuten berari. Da, batean izan dozten. Zineztu kostazu joan da, hamen eguzkize. Da, metikara, denporaltzi, dalako baten txupoie. Da, itxosoko ure hartu txupoiek. Eta bera txupoie bueltan, geungarri zelekuen, bota, eurize.
mutututut izan etxen gizonari entzuten. Guzteetin ez da nire horre gauzek. Ara, atzo mundau telebizinuen, kataratak, Niagarakuak, kongelata. Bai, unada baten, ure. Nekoran bitu ze politxo, ze dertazura, nire guzteetin ez da horre gauzek. Bai, asko. Ni izan malekin nahi munduri buelti moten txuteko, okin maneke, aurre gauzek ikusten joko lekin nahi. Uste duzu, beraientzako, gizonentzako itsasoa droga baten modukoa izan dela? Ba bai. Ze ez da okin besterik, ez du okin besterik. Ze narrari nabaritu diozu behar zuela, itsasoa behar zuela? Ez, sekule bez. Ez? Ni sekule bez, ez. Bitu zezan duzten, haulan. Jolanda, jubileten etxenien, ez dut zapalduten itxosue. Halako baten dinotxateze, ez da zu lagunduko ondartzara bez. Amakatzue, hartunde, jonko gari ondartzara eta ez dinotxute zebe. Adek ez da zapaldu itxosue. Ondartzari bez. Hau da egizantu ez da zapaldu itxosue. Haunek koñatuek, Madalen egun baten, dinotxose, ze koñatue. Basatoz Madalenera, junzeu. Ondo patzako arratzalditzu handaka da, junzeu, ne itxosora. Derrozoi emoten txak. 10 urterik itxosora. Arrek ez da guri itxosu ez da zapaldu ez. Da dinotxu todola ez, krisela. Sapore di sale, sapore di mare, che hai sulla pelle, che hai sulle labbra, quando esci dall'acqua e ti vieni a sdraiare vicino a me, sapore di... Zure gizonak ez da gure txitxozue. Ez da gure. Ez da gure. Ez da pentsa bez. Baten baino dago zantzate motorra saltziko. Eta? Inserzoko kartak etorri, bakazinutan juteko tetzen duzta apurtu. Ángel, ¿de qué es esto? No, nada, una propaganda, gero arte jozu. Una propaganda que ha venido. Eta inserzoko eskursin juteko eta kakaba debez. Ala niko zaizu. Da zengo zua. Il tempo dei giorni che passano pigri e lasciano in bocca il gusto del sale. Ai, Andra, beti Andra. Gu beti bardin. Ikusi zo Andranen bate jubileta sekule bez. Ez da, huri egizela. Gizonezko jubileten da geizena bolu joto noten dizetzin. Txikiteotik etzera, detzetik txikiteora. Dormi vicino e ti lasci cadere così nella sabbia e nelle mie braccia. Ajo jagua, ajo beze jaguantartze. Ahí está. Gizona posita uzen artien, aurrera prozesinua, izango ba. Hau ez da bizi zen. Arrentxalina gero, ke ba. Bueno, gaztiek, arantzen bidu gizona trazitxosoteko eta han espanauen ostik asko daz. Etorri arantz. Bai, etorri hemen otxitxuten azideta. Eguzkizere azide ostute. Il tempo è dei giorni che passano pigri e lasciano in bocca il gusto del sale. Hemen os dago orain. Etorri gaurkoen je. Bizar ikusi ostabere. Bizar ostabere, igual diona badauen. Bai, haurik ez da zemunda bizakola. Ez dako ardure, ja, beste haurik ekar badauen. Atxineko kanti, besuguitas del jardín, que saben leer y escribir, atxinen. Poi torni vicino e ti lasci cadere così nella sabbia e nelle mie braccia e mentre ti bacio sapore di sale
sapore di mare, sapore di te. Ia, ze karra... Atzamarra petxupen guzti. Bauri, haitxek esatzen haulez. Ba, listo. Txupa imama kaskarote. Gure etxe. Bale, txikos, zela urteten dauen gauzak.